kabitzen bidean egon arren, horren beste istripu gartzela barruan bizitza gogor segitzen du. Berria botazpian burua zen altxatuz, zatintatun zakilak eskatasuna bortxatuz. Gauzak ez dira aldatzen, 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 gauzak ez dira aldatzen. Famile bazkarian denok ez da baidan, lehen gerra iraultzan egin zutenak lan. Gauzak aldatu dira konbentzitu nahian, zuek zarete aldatu nika osapaian. Lehen gorri zirenak orain dira urdindu, batzuek komunikabide dituzte zikindu, beste batzuen kontzientziak diruak ditu astindu, ta beste zenbaitek nekaturik jada ezin du. Nola aldatzen den jendea, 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 nola aldatzen den jendea.